Minbizia, entzute utxako zikara ematen du. Ez da beste gaixotasunak bezalakoa. Izenean daraman bezala gaitz bizia delako, bere kabuz garatzen eta zabaltzen dena. Eta horrek zaildu egiten du ari aurregitea. Baina bada PAK berean datorren beste kontzeptu bat ere. Eta huxe da, itxaropena. Aurtengo zientzia azokan jarri dituzten panel hauek horixe adierazten dute. Itxaropena ikusten da hemen. Euskal Herriko Unibertsitatean minbizia ikertzen ari diren lantaldeak eta haien proiektuak dira hauek. Pila bat dira. Tratamenduan, diagnostikoan, terapia berriak garatzen, prebentzioan. Horietan guztietan ari dira lanean ikertzaileak. Gai honetan, kontuz ibili behar da, ezin da arinkeriaz hitz egin. Gaurko saioan erakutsiko dizkizuegu ikerketek ez dute ziurrenik minbiziaren behin betiko sendabidea ekarriko, baina aurrera pausoak dira. Ikerketa da bidea, bide bakarra. Has gaitezen. Minbizia, hitz madarikatua. Ez sasoi batean bezain madarikatua, baina madarikatua. Izan ere soilik gaixotasunak kontuan hartzen badira, minbiziak eragiten ditu heriotza gehien munduan. Azken datu ofizialak 2020koak dira, eta horien arabera urte hartan ia 10 milioi pertsona hil ziren minbiziaren eraginez. Minbiziak hildako pertsonen kopurua handia da, baina gaixotu eta bizirik irautea lortzen dutenena handiagotzen ari da poliki-poliki. Lehen munduari begiratuzkero, bizi ohitura osasuntsuagoak edatuz joateak edo poluzio iturriak gutxitzeak eragina du datuak hobetzeko orduan. Arrazoi nagusiak baina ikerketatik etorri zaizkigu. Diagnostiko teknikak hobetzen ari dira etengabe, bizkortzen, eta tratamenduak gero eta berritzaileagoak eta zehatzagoak dira. Balizko txertoaz ere hitz egiten hasiak dira zientzialariak. Lehenago edo geroago minbizi mota guztien sendabidea aurkitzeko esperantza dago. Etortzen bada, desiratutako egoera hori ikerketaren eskutik etorriko da. Zertan da minbiziaren inguruko ikerketa mundu mailan eta hemen zer egiten ari gara? Galdera horiei erantzuteko Iker Badiola ikertzailearekin egin dugu hitzordua leioan, Euskal Herriko Unibertsitateko liburutegian. Ondarrutarra hau biologoa da formakuntzaz, eta ondesteko minbiziaren metastasia ikertzen du. Ikerketatik industria farmazeutikoraino iritsia alizateko, Nanokide Therapeutics enpresa sortu du unibertsitatean bertan. Duela, 3000 urte dokumentatu omen zen Egipton lehenengo minbizia kasua. 3000 urte pasatu dira, eta oraindik ere minbiziak hiltzen segitzen du, ezta? Bai, eta gainera esan dezakegu minbizia baino minbiziak direla, ezta? Hainbat gaixotasun desberdin eta poliki poliki joan gara ikusten jatorri duen organuaren arabera, ba gaixotasun horrek nahiz eta guztiek izan amankomunean ezaugarri batzuk badituztela nabardurak eta horrek ba erakusten digu tratamenduak ere desberdinak izan behar direla ero diagnostikoa. Gutxiago esan daiteke, gutxiago hiltzen duela edo heriotza gutxiago eragiten dituela. Badago, 2000 urte bai, atzera. Noski baiet, noski baiet eta gaur egunean minbizi primarioak gero eta sendagarriagoak dira. Erronka gerora begira, etorkizunera begira, metastasiei aurre egitea da. Baina hor, diagnostikoan eman dira pausu oso garrantzitsuak eta gero eta gaitasun gehiago daukagu minbiziak oso hasierako fasean daudenean detektatzeko. Eta horrek ahalbidetu digu, hein handi batean, ba, gero eta bizitza itxaropena handiagoa izatea. Aurrera pausu hori, ikerketan eman diren
aurrerapenei esker izan, ez da, ikerketan, medikuntzan, eta gaur horietako batzuk ezagutuko ditugu. Noski, azken baten ikerketari eskerrak, ba, ez bakarrik tratamenduak, baizik eta markatzaileak, tumore markatzaileak identifikatzeko gai gara, irudi sistema berriak, eta guzti horri esker, ba, horrek onurak dakar. Aurrerapen batzuk azpimarratzekotan zeintzuk azpimarratuko zen dituzke, minbiziaren kontrako ikerketan zeintzuk izan dira pausorik garrantzitsuenak. Azkenengo hamarkadetan, nire ustetan garrantzitsuena diagnostikoan egin diren pausuak izan dira. Oda, diagnostikoan asko aurreratu dugu. Badauzkagu gaur egun tresna oso garrantzitsuak, hasiera-hasierako minbizi horiek oraindik txikiak direnean, oraindik ez direnean gure gorputzean hedatu eta zabaldu, identifikatzeko, eta gero zoritxarrez erabiltzen ditugun tratamenduak gehien bat tratamendu tradizionalak dira. Hau da, behin aurkituta, ba, zirugiara jotzen dugu, edo kimioterapia da, edo radioterapia da. Etorkizunera begira, badirudi badatorrela horrelako iraultza bat tratamenduetan, eta izan daitekela urrengoko hamarkadetan ematea bigarren pausu hori, eta oraindik ere hasierako fase horietan identifikatzeko gai ez garen edo oso azkar hedatzen diren tumore horiei, minbizi kasu horiei aurre egiteko. Euskal Herrian ere ikertzen da, ez da? Ez dago Houstonera joan beharrik hori frogatzeko. Noski baietz, eta kasu askotan Euskal Herrian Houstonekoekin batera elkarkidetzan egiten dugu. Gero eta mundu globalizatu batea goan gaude, eta gaur egunean ia pentsa ezina da ikerketa talde batek berak bakarrik aurrera eramatea ikerketa lerro bat. Baina hori da etorkizuna, eta hori da gainera guztiontzako onura. Horixe da ideia gaur, hemen ikertzen dena erakustea. Lehenengo adibidea ikusiko dugu? Aurrera. Gibeleko minbizia ezagunenetako bat da, bosgarren ohikoena. Dena den, izen horrenpean, organo berari eragiten dioten minbizi ezberdinak sartzen dira. Ezberdin garatzen direnak eta tratamenduen aurrean ere jokaera ezberdina dutenak. Horietako bat kolangiokarzinoma da, behazun bideetako minbizia. Hau da, behazuna gibeletik este meharrera garraiatzen duten odi sarean sortzen dena. Eta naiz eta ez dagoen oso zabaldua eta minbizi arrarotzat jotzen den, heriotza tasa handia du. Hori kontuan hartuta, Biogipuzkoan ikerketa lerro bat dute behazun odietako minbizirako metodo diagnostiko goiztiar bat garatzeko. Una sintomatikoa da eta oso goiztiarretan. Orduan, diagnostikatzen denean, gertatzen dena da, minbizia hau ja azkenean zabalduta dagoela. Eta gertu daitekena da, adibidez, metastasia egon daitekeela, hasierako minbizi horretaz gain, eta horrek benetan baldintzatzen du, azkenean paziente horrek euki dezakeen tratamendua edo sendatzeko aukera horiek. Gaur egun diagnosia irudi bitartez edo odoleko molekula zehatz batzuen analisiaren bitartez egiten da. Ikerketa lerro honetan teknologia berriak erabiltzen dituzte odolean edo gernuan minbiziaren adierazle izan daitezkeen biomarkatzaileei antzemateko. Egiten duguna da, lehenik eta behin, baztertu ea ze molekula egon daitezkeen minbizi egoera batean eta ez ziren agertzen kontrol egoera ezberdinetan. Orduan, era horretan molekula hauek aztertuta egin dezakeguna da eragoiztiarrean minbiziaren agerpen hau detektatu. Aurkitu dituzten biomarkatzaileek gaur egun erabiltzen direnek baino sentikortasun eta espezifikotasun handiagoa dute. Behazun odietako minbiziaren aurkako tratamendu eraginkorrena tumoreak entzea da. Baina normalean, berandu diagnostikatzen denez, metastasia egon daiteke. Bigarren aukera kimioterapia da, baina ez da eraginkorra minbizi mota honek erresistentzia baitio. Alternatiba baten bila, Biogipuzkoan kimioterapiarako konposatu berriak garatzen ari dira, eta in vitro ereduetan probatzen. Ikusi ditugu laborategian, adibidez, kimioterapiarekiko erresistentzia daukaten zeluletan, zelula horiek azkenan heriotzara eramateko gai diela molekula berri hauek, eta gainera animalia ereduetan ere ikusi dugu nola
tumore horiek murrizteko gaitasuna daukaten. Molekula horiek funtzionalak direla frogatuzkero, entsegu klinikoetara pasako lirateke, eta azken fase batean pazienteetara. Baina paziente horien ezaugarriak oraindik ez ezagunak dira. Horregatik, kolangiokartzinoma duten pazienteen Europako erregistroa sortu dute, 5.000 paziente baino gehiagoren datu klinikoak eta lagin biologiko ugari dituena. 30 herrialdetik gorako ikerketa zentroek parte hartzen dute erregistro honen osaketan, elkarlana ezinbestekoa baita gaitzoni aurre egin ahal izateko. Bueno, gaur eguneko esango genuke ikerketa arlo garrantzitsuenak alde batetik immunoterapia dago. Beste alde batetik esan genezake ikerketa sekuentziazio masiboari esker banan-bananko zelulen azterketa. Teknologiari esker askoari gara sakontzen banan-banako azterketa hori. Badira, hala ere, erronka nagusi batzuk, ez da? Hasieran esan dugu, minbiziak direla eta ez minbizia, ez da? Eta horren barruan, adibidez, zuk eta nik minbizia bera izan da ere, ez direla berdin garatuko, ez da? Pertsonalizazioaz ari naiz, ez? Hor, sekuentziazioak horretara garamatza hein handi batean. Ez bakarrik, jakitera, tumore horren barruan nolako azpipopulazioak daude, baizik eta pertsonen arteko minbiziak ere nola diren desberdinak batzuek bestetatik. Badago alde batetik pertsonalizazioa eta beste alde batetik individualizazioa. Eta ze alde dago? Adibidez, pertsonalizazioan guk egin dezakeguna da minbizi azpimotak nola bait zailkatu, eta pertsonak, minbizia duten pertsona horiek ere azpimotea horien multzoetan sakabanatu edo markatu taldekatu. Individualizazioan pertsona bakarra hartzen da, pertsona horren analisia egiten da, eta analisi horren emaitzen ondorioz tratamendu bat sortzen da pertsona bakarra horrentzako. Zuretzako eta niretzako desberdina. Adibidez, immunoterapian egiten da hori. Horrek zer dakar? Kostu handia eta onura pertsona bakar baten gain. Eta hor berpentsatu dugu apur bat individualizaziotik nola pertsonalizazioara jauzi egin. Alor estrategiko gehiago aipatzekotan, aipatu ditzakego, tratamendu superbideratuak, ez da? Ba, sendagai azken zelularaino eramatea, hori ere lantzen da, hemen Euskal Herriko Unibertsitatean. Bai, hor nanoteknologia daukago baita ere, ez da? Garri-garria da, ez da? Bai, baina hor ere badira nabardura batzuk egin beharra, batzuetan nanoteknologia hitz egiten dugunean, eta nola nanopartikula batek eraman dezakeen tratamendu bat edo botika bat behar den lekura, mezulari bat izango balitzu ez da. Hori apur bat kakotxe artean sartu behar dugu. Eta erabiliko dugun nanopartikula horrek badu nolabaiteko espezifizitatea, baina ez da joango hain erraz. Eta hor bagaude garatzen gidatzeko sistema horiek gero eta garatuagoak, gero eta espezifikoagoak izateko. Niri flipatu dit Euskal Herriko Unibertsitatean bakterio magnetotaktikoak erabiltzen direla medikamentuak sendagaiak eramate gori flipantea hitza irtetzen zain niri. Azken baten nanopartikula batek egin dezaken bide berdina, baina beste nolabaiteko gidaritza batekin. Zenbat gauza egin daitezken, ez da? Eta egiten ari zareten minbiziaren kontra. Zu gibeleko minbizian zabiltza, ez da? Zertan? Bai, zehazki esan da, ondezteko minbizia
gibelean metastasi egiten duena. Eta kasu horretan, badauzkagu hiru lerro zabalik, alde batetik immunoterapia, beste alde batetik minbizia mazelulak, eta beste alde batetik mikroingurunea. Birikak, kolona, gibela, urdaila, bularra, azala, minbiziak hartu ditzakeen organoen zerrenda luzea da, tarteko ahoa. Hain zuzen ere, ahoko minbizia ez dago oso zabalduta, baina larria izan daiteke. La gran especificidad de este cáncer... Minbizi horren berezitasun nagusia da, oraindik heriotza tasa oso handia duela. Diagnostikatu eta 5 urtetik aurrera, pazienteen 150 baino gutxiago bizi da. Una vez que se hizo el primer diagnóstico, claro. Ohikoena zelula ezkatatxuen karzinoma da. Tamalez, normalean ez du minik ematen, oso aurreratua egon arte. Eta horregatik ez da lehenago detektatzen, lehenengo seinalei etzaielako kasurik egiten. Ezagutzen ez den patologia bada, eta garrantzia kentzen zaio denbora baterako ahoan jaga bat izateari edo organ zuri bat izatea eta bar. Utsaldu egiten da, baina ez litzateke egin behar dudarik gabe. Arrisku faktore batzuk identifikatuta daude. Lehenengoak, tabakoa eta alkohola. Dieta txarrak eta sedentarismoak ere laguntzen dute minbizia ugaratzen. Eta badaude kasu bereziak, sexu praktikekin lotuta daudenak. Hala nola, giza papilomaren birusa, eztarri atzealdean ere garatu daitekeena. Baina faktoreak identifikatzeaz aparte, ikertzaileek biomarkatzaileak aurkitu nahi dituzte gaitza errazago diagnostikatzeko. Hay muchísimos grupos trabajando, ya digo, talde asko eta asko ari dira lanean biomarkatzaileen bila prebentzio elementu eraginkor gisa. De elemento preventivo eficaz. Zoritxarrez, oraindik ez da aurkitu ahoko minbizi mota bakar batean ere. En ningún tipo de cáncer. Ahoko minbiziaren tratamendu eraginkorrena zirugia da. Eta garaiz egitea garrantzitsua da, lepoan dauden guruinetan metastasia sorrez dezan. Bestalde, minbizi hauek ikusi egiten dira, eta lehenengo sintomei arreta jarrizkero posible da diagnostiko goiztiarra egitea. La gente que en un momento dado tenga cualquier tipo de alteración o simplemente sin alteraciones, pero jendeak, une jakin batean edozein asaldura izan edo izan gabe ere, ahoko azterketa bat egin behar badu, begira diezaiotela asalduraren bat duen. Eta ez dauka zertan minbizia izan, baina ahoko minbizi bat garatu daiteke lesio horretatik. Sería, digamos, el fenómeno, la alteración más grave, sino incluso de precáncer. Darbada zuri ere gertatzen zaizu, ez da, medioetan agertzen denean, ez? Titular handi bat, minbiziaren behin betiko, edo alako minbiziaren behin betiko sendabidea lortu dute, nik gutxienez, eszeptiko jamarri hartzen, ez? Eszeptiko egia, agian, ez da, zuri gertatzen zaizu. Bai, horrela da, ez da. Jendeari, ez dakit, itxaropena, eta gaurko saioaren helburu ez da hori, baina itxaropena piztea, ez dakit, ezin da saiestu. Ez. Eta hor, badago, historikoki, behar bada zientzia mundu akademikoan, batez ere, nahiko itxita egonda gure baitan egin ditugun gauzak ez dugu izan joerarik zabaltzeko, eta konturatu gara, gizarteak merezi duela, eta gainera zientziaren onuraz, eta gizartearen onuraz, nolabait zabaldu egin behar dugula. Azkenan ideia hori da, ez da, itxaropen faltsuak edo, ez piztea, baina bai lanean ari zaretela erakustea. Bai. Eta ezebez zabaltzetik nola baiteko lasterketa bat guztia zabaltzeak ekarri du etengabeko
titularrak. Titularrak, albisteak, eta bai da egia, ba, albiste hauek sortzen direnean sakondu egin behar dela. Ze punturaino lortu diren, lorpen horiek. Eta testu ingurua, eman. Bakarrik animalietan egin baldin badira, gizakietan frogak hasi baldin badira ze fasetan dauden, beraz, gauza guzti horiek nolabait iragazi egin behar dira, eta hor nik uste guztion ardura edo badagoela, bai zientzilariona, eta bai komunikazioa. Eta posible da, aipatu dugun behin betiko sendatzea, minbizia gainditzea. Minbizia baizik, minbiziak dira, eta guztiek ez dute eramango erritmo berbera. Eta minbizi mota baten barruan, hau da, sortu den organoaren arabera, jartzen diogun izenaren arabera ere, azpimotak egongo dira. Eta azpimota horiek ere, erritmo desberdinak eramango dituzte, ba, tratamenduak eta osatze prozesuetan. Geroz eta hobeto ezagutzen dugu, minbizia, ez? Esaten ari zara. Hori ez dago inolako zalantzari. Orain dela, 5 urte, ezagutu ere egiten ez ziren kontzeptuak gaur egun egunerokoan erabiltzen ditugu. Eta horretaz gain, ikusten da baita ere, esparru desberdinetatik, beste arlo batzuetatik, beste zientzia eremu batzuetatik, nolabaiteko uztarketak daudela. Uhum. Eta horrek guztiak ekartzen du sinergiak. Bukatzeko, jolastuko dugu, ezaket, etorkizuna aurreratzen, zer gertatuko da? Ikerketaz eta minbizia zari naiz. Nik uste dut urrengoko urteetan biziko dugula medikuntza personalizatuak emango duen beste jauzi bat, gaur egunean ere erabiltzen dugu, hau da, diagnostiko, badaude minbizi mota batzuk diagnostikoak egiterakoan tratamendu jakin batzuk ematen direla eta ez beste batzuk, hori personalizatua da, baina oraindik ere aurrerago joango gara, eta itxaropen esango nuke, ea metastasiak ere osatzeko behintzat minbizi kasu jakin batzuetan lortzen dugun lorpen hori, jauzi hori. Itxaropena, ze hitz politia, ezta? Bai. Eskerrik asko. Zuei. Minbiziaren aurka erronka handienetako bat gaixo bakoitzarentzako tratamendu pertsonalizatu bat lortzea da. Ikertzaileek helburu horretara hurbiltzen gaituzten teknologia berriak diseinatzen dihardute. Euskal Herriko Unibertsitateko mikrofluidika klusterrak adibidez, gailu miniaturizatuak sortu ditu eta zelula gutxi batzuk erabiliz sendagaiek zelula horietan duten eragina ebaluatu dezakete. Minbizian aplikatzeko moduko hiru plataforma garatu ditugu. Batean, tumore solido miniaturizatu bat integratu dugu gailu mikrofluidiko batean, sendagaiak eta tratamenduak ebaluatzeko. Beste bat, terapia kantzerigenoek eragiten duten zitotoksikotasuna neurtzeko da, kardiomiozitoetan adibidez. Eta beste plataforma bat, efektuak ebaluatzeko da. Adibidez, zelulek zer jariatzen duten edo nola ugaritzen edo aldatzen diren. Miniaturazko gailu horiei lab ona chip esaten zaie, laborategia chip batean. Ohiko laborategi batean egiten diren funtzioak integratzen eta automatizatzen dituzte gailu txiki bakar batean. Aztertu nahi denaren araberakoa izaten da. Material merke baten gainean, ala nola plastikoaren gainean, mikrozirkuitoak inprimatzen dira, erabiltzen den likidoak edo ehunak zeharkatu dituen odisare bat. Sentsore eta eragingailuek likidoaren trafikoa edo zelulen eta ehunen kokapena kontrolatzen dute. Entseguetarako behar den laginaren kantitatea oso txikia da eta gainera plataforman bertan lan egiteko hiru dimentsioko zelulen mikroegiturak sor daitezke. Hori oso garrantzitsua da lortzeko zailak diren zelulen kasuan. Gertatzen den guztiaren kontrola mikroeskalan egiten da, horrek eskaintzen dituen abantailekin.
txip batean kokatutako organo sistemak esperimentazioan animaliak erabiltzeko alternatiba gisa agertu dira. Eta esperimentazioan animalien erabilera murrizten saiatzea da asmoa, Europar Batasun jarraibidei jarraituz. Orain arte lortu dute plataforma horietan terapia kanzerigeno batzuen toksikotasuna neurtzea. Terapia pertsonalizatuetarako urrats bat da. Egia da, txip batean kokatutako organosistemek oraindik ikerketa asko behar dituztela, ohiko erabilera izateko. Baina gaur egun, sistema mikrofluidikoak erabiltzen hasi dira, adibidez, Estatu Batuetan, minbiziaren ikerketarako egindako entzegu klinikoetan. Bestalde helburua da teknologia hori hainbat alorretako ikertzaileek eskura izatea. Izaskun, toki berezia da, ezta, onkologikoa. Ez niri, ezagete, sentsazio gazigozo batera egiten, ditemen kasun gogorrak daude, baina hemen jendea sendatzera etortzen, eta sendatu ere egiten. Bai, bueno, minbiziak, ez, beti eragiten digu den hori beldur bat, ez, ba, gaixotasun larri bat dalako, baina, bueno, zorionez, bueno, ba, aurrera pauso handiak eman dira, eta horrek albideratzen du, ba, jende asko sendatzea, eta beste batzuk sendatu ezarren, bizi iraupena handitzea, eta bizi kalitatea, hau da, gehiago eta hobeto bizitzea, eta hori bai da garrantzitsua. Zenbat urte lanean? Bueno, asko. Bai, hematologo bezala eta minbizian 28 urte. Bizi izango zenuen, ez da, ikerketaren emaitza horiek jaso eta erabiltzea, ez da, nola aldatu da? Tratamentu edo terapiak nola aldatu dira? Momentu honetan minbizia nola tratatzea, nola, revoluzio bat izan da, ez diko 28 urtetan ikusiet, lan egiteko era izugarri hobetu dela eta hortan bereziki ba, ikerkuntzak eragin handia izan du. Zertan esan zakegu? Pauso izan nuke egunerokotasunean hobekuntzak diagnostikoan oso garrantzitsua da tumore bakoitzen ezaugarriak ondo ezagutzea, ba, mutazio hoiek eragiten duten gaixotasuna, ba hoiek ezagutu eta hoien kontra juna alizatea eta hori da zehaztasuneko medikuntza bat egitea, ez tumore guztik ez dira berdin, garai baten zan denontako edo ez traje edo soineku berdina eta orain ez, eta hori da abantaila bat, eta horrek ematen dizu aukera bestera batera tratatzeko pazienteak. Zein izango litzateke erabiltzen ari zareten baliabiderik eraginkorrena eta berriena edo azkena iritsi zaizuena? Bai, bueno, minbizian aldatuana batez ere da kimioterradioterapia parte immunoterapia. Immunoterapia da pazientearen sistema immunea, defensak esaten duena jendeak, ez? Horiek erabiliz tumorearen aurka burruka hori egin ahal izatea. Hori berria da? Bueno, immunoterapiakin damakigu ja kontzeptu horrekin, ez? Pazientearen sistema immunea erabiltzea tumoraren kontra damakigu 25 urte edo gehiago, gertatzea pixkanaka hobekuntza gehiago diala eta bueno, azkenengo immunoterapia ba ikusgarriana eta benetan bueno, ba da revoluzio bat da terapia zelularra erabiltzen hasi geana orain Donosti Ospitalean. Eta erabiltzen ari zareta karte izeneko zelulei buruz ari zara, ez da? Zer dira karte zelulai jendeak ulertu deza? Karte da gauza ikaragarri bat, ez? Pasa dituzte 20 urte ikerkuntza hori egiten, eta orain erabili dezakegu gure egunerokotasunean, eta zertan datza, bada pazienteak, zelulak defensak dira linfozito T eta B-ak. Linfozito T-ak ateratzen dira, laborategi baten eraldatu egiten dira, eta zuzentzen dira linfozitoiek tumoraren kontra. Datuak hor daude, ez da? Esan zen idan, zeintzu dira emaitzak? Bueno, ba, hoi, ba, momentu linfoma eta leuzemia gehienak tratatzen dira gaur egunen, zenbait immunoterapia eta kimiokin, eta hoiekin asko sendatzen dira, baina ez denak, orduan,
tratamentu horiekin sendateztianak aukera gutxe zituzten, eta gehienak desgraziz hil litezian, eta guain pazienteoitan erdiak sendatu ditzazkego. Erdia sendatu. Ikaragarria. Ikaragarria. Ze, adibidez, medikamentu bat guk ikusten deu, onuragarria izan daitekela minbiziaren tratamenduan ero, ba, daukagun aurreko emaitzetatik 110 supervivientzia hobetzen badu. Eta honek? Euneko berrogeita ama. Zugarria. Gaur egunea realitatea, irrifarra sortu zaizu. Bai, netzat da, irrifarra teatu zaiz, emozionatik naiz, ez? Zenba jendei irikizaion leio berri bat, ez? Eta baino, esperantza real bat, hemen hankak lurrean izan da, ez? Eta ikaragarria. Oso ondo, izaskun, eskerrik asko. Bukatu dugu, datorren astean kuantika izango dugu izpide. Ordenagailu kuantiko bat jarriko dute laster Donostiako Orube honetan. Eta Basque Quantum proiektuaren zuzendari zientifikoak zertarako erabiliko duten azalduko digu. Gai izango te gara fisika kuantikoa ulertzeko. Bai, edo ez, edo biak batera. Datorren astean jakingo dugu, agur!